Gobierno de Navarra. Nafarroako Gobernua. Kaixo lagunak, gaurkoan Baraibar herrira hurbildu gara. Baraibar, Nafarroako iparraldean kokatzen den herria da. Zehazki, Lekunberritik 3 kilometrotara dago. Gaurkoan, Uorrain mendia igoko dugu. 1221 metro dituen mendia. Zehazki, 5 kilometrotako ibilbidea eginez. 600 metroko desnibela daukagu aurretik. Beraz, nahiz eta ibilbide motza izan, oso gogorra eta maldatsua da. Beraz, indarrak hartu beharko ditugu. Uorrain mendia Aralar mendilerroan kokatzen da. Baina jakin zazue, Baraibarretik eta beste herri batzuetatik edo Aralarreko zelaietik ere igotzeko aukera dagoela. Besterik gabe, motxila hartu dugu, ura sartuko dugu berehala eta gure ibilbideari ekingo diogu. Bagoaz! Uorrain mendia Aralarreko mendilerroan Maioetan kokatzen dugu. 1221 metroko garaiera duen mendia da eta bere tontor harritsuak nabarmen ageri da Nafarroako mendilerro nagusi honetan. Bertara igotzeko Baraibar herria aukeratu dugu. Guztira 14 kilometroko ibilbidea atera zaigu, desnibel positibo handiarekin, paisaia aldaketa ugari izanik. Pista, baso eta pagadi zabal eta koloretsuak ditugu bidean barna, Aralarreko larre handi batera helduz. Ibilbide luzea da, polita baina gogorra. Aralarreko txoko ederrak ezagutzeko aukera ematen dizuna. Nafarroa eta Gipuzkoa arteko ingurumen natural handiaz disfrutatzeko aukera paregabea dena. Beno, lagunok, Baraibarretik atera gara eta 2 kilometro terdi ditugu pistan, dena maldan gora eta oso gogor gainera. Ni gomendio bat. 2 kilometro terdi hauek kentzeko, kotxez igo zaitezke honaino, eta hemen kotxea aparkatu. Hemendik beste 2 kilometro terdi geratzen zaizkigu tontorrera eta 50 metro eta ezkerrera bide bat hartuko dugularik. Hemen deskantso txiki bat hartuko dugu, bai, txabola honetan edo etxola honetan, ura edan eta jarraituko dugu. Kaixo berriz ere, gaur, Uarrain mendira hurbildu gara eta gure erronka izango da, Uarrain, inguruneko, naturaren, ezaugarriak zuenganatzea. Ongi etorriak eta, ea zortea daukagun. Uarrain, inguruko, paisaia pixkat, Baraibartik, hasita, badakagu ibilbidetxo bat egiteko, batez ere, Maioetatik, pixkat, goiko partetik. Hemen zenbait mendi, aurki ditzakegu, ia-ia, Maioetatik, Irumugarrieta, ia-ia bukaerako eta Gipuzkoako, mugan dagoen, Belardi, mendiraino. Paisaia ikusgarria da. Hemendikan, esan dezakegu, Nafarroaren, eremu, nahiko ezezaguna dela, biztanleria gutxirekin eta, bere ondoan edo ia-ia herri nagusia Betelu izan da. Esan bezala, paisaia, Ikusgarria da, eta hementxe malkor izugarriak ikusteko aukera ere. Malkorrak aparte, baditugu larreak, soroak, batez ere abeltzaintzak urtez pixkat moldatu egin dituenak, eta hemen ia-ia ekosistemarik garatuena pagadia da. Hementxe gutxi gora behera mendebalderuntz badugu Mailloak, eta aldiz ekialderuntz aurkitzen dugu Aralarko mendizterra eta haren pagadi eta larre izugarriak. Saiatuko gara gaurko saioan zuenganatzen ekosistema hauen ezaugarriak, eta pixkat langartsua dago gaur, bero handia egin ditu pasa den egunetan, eta pixkat atmosferan edo haizean hautsa dau, eta ura botatzen duenean edo prezipitazioa etortzen denean, seguraski, eta pixkat euritearen ostean aukeratzen baduzue, ibilbide hau zuenganatzeko, paisaiaz disfrutatzeko, bisibilitate pixkat handiagoa izango duzuela. Gaur ere, gutxi gora behera, 5-6 kilometroko bisibilitatea daukagu, baina esan bezala langartsua dago eta bada daukaguna. Enara eta Gabi gure lankideak Uarrein mendian eta honen natur ingurunetan ibili dira eta gu gaurkoan atzean ikusten duzuen herrira etorri gara, Baraibarrera. Baraibar Larraungo ibarrean dagoen udalerri bat da. Iruñeko merindadean aurkitzen da Aralar eskualdeko iparraldean. Nafarroako hiriburutik 36 kilometrotara dago eta 70 biztanle inguru izango ditu. Beraz orain goazen herria ezagutzera. Baraibar Larraungo ibarrean aurkitzen da eta Iruñeko merindadeari dagokio. Herria Aralarko San Migel santutegira igotzeko bidean dago, horregatik malda batean hedatzen da herria. San Migel eliza bere dimentsio handiengatik nabarmentzen da, eta Aralar mendilerroan ibilaldi ederrak egiteko abiapuntua da. Bueno, gaurkoan Mikel Uharterekin gaude. Mikel Baraibarreko biztanlea da, autonomoa da eta lanean ibiltzen da lehenengo sektorean, eta hemengo ibarreko alkatea da. Kaixo, Mikel, zer moduz? Kaixo, ongi. Bueno, konta iguzu, non gaude? A ber, gaude Baraharren. Gu Barahar esaten du, baina berez Baraibar da. Hemen Barahar esaten da. Larraungo bailaran, Larraunek 16 herri ditu eta horietako bat da. Hau Aralarren sarreran edo Aralarren bertan daun herri bat esan daiteke, Aralarren gaudela, bai. Eta San Miguelgo karretera, San Miguelgo karretera hemendik pasatzen da, eta Aralargo ate nagusietako bat da, bai, bai, bai. Bueno, eta konta iguzu, herri honek ze harreman mota dauka inguruko mendiekin eta naturarekin? Ba, herri honek, oraindik esan daiteke mantentzen duela harremana oso handi, Herritar, bueno, mendikin. Oain jo lehen sektorea eta nekazaritza eta abeltzaintza indar handi do herri hontan, eta oso lotura handi dau mendikin. Hazinda asko ematen da mendie, gero pagadik bauzke eta hemengo diru iturri sarrera nagusie ehizakin batea pagadie da. Eta orduan lotura handi dago. Hemengo batzarretan era bat aipatzen da, hemengo toponimoak oso lotura handia. Nahiz eta bailaran asko den jaisten lotura hoi, hemen mantentzen dela esan daiteke bai. Eta, bueno, zure harreman pertsonala mendiarekin eta ingurunearekin zein izango litzateke? Beti izan dut harreman handi, mendizalia izan du naiz, oan mendikin lotuta lan egiten dut, eta hazindatan ibiltzen naiz, eta mendikin eguneroko, ia eguneroko harremana dut, bai ogi bidez eta bai nire ozio de, pixka bat, mendikin oso lotuta du. Nahiz eta kalea de bai gustatu, baina mendia asko gustatzen. Eta esaterako ze mendi ditugu hemen inguruan? Hemen Aralarko mendik daude, ez? Nahiz eta Aralarko terminoan Mailoako lehenbizikoa bakarrik dau, Arriolatz, harreman handi dau, Txutxurrekin, Intzeko Torreakin, Belokikin, hoi diala, nagusiki, eta de bai San Miguelekin, San Miguel o Artxueta mendikin, bai. Beno, lagunok, egin dugu azken txanpa pistan eta lehen esan bezala ezkerrera egingo dugu. Bueno, ito txiki batzuk daude hemen eta bidetik jarraituko dugu, bide zidorra jarraitzen. Bagoaz. Bueno, lehen esan bezala, bide zidorrean sartu eta gero basoan sartu gara. Honelako pagadi handi batean. Eta bidea guztiz lokatzez beteta dago. Atzo eta herenegun euria bota zuen eta hor gabiz, bidean zehar dantzaka. Baina, bueno, aurrera jarraituko dugu. Aupa! Bueno, Uarraineko bidean, soro aparta hau aurkitu dugu, larre hau, eta hementxe, landare espezie ezberdin aurkitzen ditugu, eta pixkat nagusi dira, kompositae edo konposta delako familiako ale batzuk, Dipsacacea bada izen zientifikoa, Eta hementxe, inguruan, haien lore izateko garaia bukatzen ari da, eta ja haziak hasi dira pixkat haizeratzen. Askotan ikusten ditugu mendietan, orain uda partean edo udazkenaren hasieran, eta haizetik ikus ditzakegu holako estrukturak. Askotan esaten dit jendeak, jo, polenaren garaia hasi egin da, eta polena ikaragarri ikusten da, kaleetan zehar. Estruktura hauek, ez dira ez da polena, ez da berez, fertilizazioa lortzeko, estruktura, baizik eta haziak dira. Fijatzen bagara, bi estruktura ezberdin dituzte hazi hauek, Badira holako barbak edo bizarrak edo holako iletxoak, presentatzen dituzte. Honi estruktura hauei bilano deitzen zaie, eta badituzte, holako hegoak edo haizea dela medio, hazi hauek lortzen dute, hainbat metrota, jartzea, haien gurasoen edo haien progenitoren, itzaletatik kanpo. Egun berotsuetan botatzen dituzte, haizea dela medio, eta hegan egiten dute. Saihesten dute haien, familiako edo ekoiztutako aleen, itzala, eta apurka-apurka erortzen dira beste leku batzuetara. Euria botatzen duenean, bilano edo estruktura hauek, desagertu egiten dira, eta, pixkat urtu egiten dira edo bat egiten dute, zoruarekin, belarrarekin, eta hurrengo belaunaldia haziko da. Beitu, esan bezala, hauetako estrukturak, ez dituzte, inolako alergiarik, suertatzen, baizik eta ja haziak dira. Askotan, maiatzean edo ekainaren hasieran makalek holako bilanoak ere botatzen dituztenean, jendeak uste du horrek alergia ematen duela, baina ez da hala, horiek ja haziak dira, eta bat, baina, daukaten beste arrisku bat, baizik, hauxe da adibidez, oso erregaia dela, eta askotan, elkartu egiten direnean eta euri eza dagoenean, holako txisparik edo sute arrisko, handia, suertatzen da, ez. Hazi hauek ere, oso baliagarriak dira eta, ondare polit bat dira, bertako, hegaztientzat. Askotan hazi hauetaz elikatu egiten dira eta entzuten dira eta pasatu egiten dira, bai, karnabak eta beste zenbait, larritxori non, errekurtso hau, esplotatzen dute haien orain, ugalketa garaienen ondoko, txitoei, elikatzeko batez ere. Pagadien artean beti, pago bat erortzen denean edo basoaren barruan pixkat, argia suertatzen denean, horrelako, zuhaitz eza dagoen tokietan, askotan, aurkitzen ditugu beste espezie batzuk. Adibidez, hemen ondoan daukagun, krataegusa edota elorri txuria, deritzogun, alea edo espeziea. Askotan, soroen, barnean sakabanaturik daude, eta askotan ere, gure, etxabereek, abeltzaintzan erabiltzen ditugun, bai behorrak, behiak eta ardiak eta, ahuntzek ere askotan, elorri txuri hauen, bai fruituak zein hostoak non, itzalak, aprobetxatzen edo probesten dituzte. Askotan, agian mendian uzten bagaituzte, begiak, estalitak, begi estaliekin edo, eta gure inguruan ikusten badugu, askotan, Pixkat naturaren taupadak aztertzearekin, jakin dezakegu, imaginau, beste planetatik gatozela eta horra, kasu hontan, elorri txuriak eta bakarrik haien fruituetan fijatuz edo antzemanez, jakin dezakegu pixkat urtaroan gauden edo urtearen ze sasoian, ez? Adibidez, badirudi udaberria oso oso euritsua izan zela, edo behintzat, sasoi onean dagola ale hau, ze sekulako fruituak, fruitu kopuru dexente ditu, eta ja, berdetasuna galtzen ari dira, ja formaturik daude eta gorritzen hasiak dira. Horrela, modu batez, jakin dezakegu pixkat udaberria aurreratuta edo uda atzeratuta edo udazkena badatorren. Askotan, udaren bukaeran eta udazkenaren hasieran, izaten dira haien sagartxo txikiak, pixkat puntu-puntuan dauden momentuan. Askotan ere, ale hauek, Crataegus edo elorri txuriaren loreek abisatzen gaituzte, neguaren bukaera heldu dela eta udaberriaren hasiera. Eta kanpotarrak etortzen al dira hona, naturaz disfrutatzera edo mendia igotzera? Bai. Hemen jende asko, ia-ia urte guztin jende asko ibiltzen da, eta honea heldu dena mendingatik heldu da. Elurrengatik negun da udan, mendingatik. Eta, bueno, hemengo turista normalen mendiko arropakin etortzen da, esan nahi dut, hemengo turista gehiena mendikin lotutako turista da, bai. Bai, horixe bera galdetu behar nizun orain, beraz hemen herrian, somatzen duzue kanpotarren presentzia hori? Bai, hemen, jende asko ibiltzen da ja urte osoan, eta bai, oso ohituta gaude, baina igandetan eta laumetetan ere bai, kotxez betetzen da, eta ostatu jende asko ibiltzen da, eta autobusek etortzen, egun gehiago, autobusek etortzen da, gero lurra egiten duenen jende asko etortzen da, bai, baina beti lotuta naturakin o mendikin, bai. Eta, bueno, gaiaz pixka bat aldatuz orain, hemen herrian ze giro mota duzue? Giro nahiko polite du izateko. Esan daiteke, ondela, bueno, bai, laurogeita hamarren garren hamarkadan, nere generazioko asko gelditu ginen, apustu egin ginen hemen gelditzez, ez? Eta, bueno, horren ondorioz, oan badaude ume o nerabe dexente herrin. Eta horrek asko laguntzen du girorako. Esan daiteke 70 biztanle gaudela eta 20 urtetik beherakoak 23 badirela. Eta bueno, horrek asko lagundu du giro pixka bat sortzen, bai. Eta zuk uste gaur egungo gazteak hemen geratuko direla edo hemen hori geratzeko ideia hori daukatela ere zuek bezala? Ez dakit, gureak hala esaten dute, ez dakit. Bai, badago loture herrikin, ez? Ez da herri hil bat, ez? Erosoa da bizitzeko, gero zerbitzu asko dauzkigu hemen bailaran, eta autobia de ondoan daukigu. Bai, potentziala binipen badula uste dut, bai. Eta ze jai eta ospakizun egun berezi badituzu hemen? Hemen berez San Miguel ospatzen da, eta San Miguel egune berez izaten den hemen, San Miguelgo karretera nola hemendik pasatzen den, pesta herrikoantzat izatea aparte, kanpotarra dexente etortzen da, eta oso, bai, egun polita izaten da, ja badau tradizioa, pilota partidek eta izaten de, eta badau ohiture, San Miguel egunean etortzeko, hoi, San Miguela etorri goizen, da, baina batzuk meza entzun, eta gero hona etorri, hemen nonbait bazkaldu, eta baditu bi jatetxe Bararren, Ostatu eta gero erretegi bat, eta gero atxalden pilota partida ikusi, eta bueno, bai, giro polite. Eta gero beste iotetan ospatzen de iotek, lehen ez zien urte askotan ez die ospatu, baina oan ospatzen de, eta oso polita izaten da. Egun bat izaten da, baina etxez etxeko erronda egiten da, eta oso polita da, ba, etxeta ematen delako pesta, da hori oso polita da. Eta gero beste egun nahiko berezi eta hala jende desente ekartzen duena da Pazko egune uste esaten dela Aste Santutako igandea. Eta dena lotuta San Miguelekin, baina, San Miguel Nafarro, ez dakit, Nafarro osoan ez dakit, baina Nafarroan erronda bat egiten du eta hemendik hasten da. Eta lehenbiziko tramo hau San Miguel Baraibar, oinez ekartzen da, bizkarren ekartzen da. Eta horrek, bueno, hartu du azkeneko urtetan indar handi eta bai, herri betetzen da, jendez betetzen da, hori egun berezina, bai. Beraz, giro polita daukazue. Bai, badauzkigula gauza batzuk. Gero tarteka de feri bat antolatu izan du da, eta bai, feri solidario bat antolatu da, eta horrek jende asko erakartzen zuen. Eta bueno, badaude asmoa segitzen holako gauzek antolatzen. Badago. Eta bueno, aipatu duzu inguruko herrietatik ere etortzen direla. Orduan, esango zenuke harreman estua badaukazuela ere bai inguruko edo bailarako beste herriekin? Bai, hemen oso lotuta gaude ondoko herriekin. Gero badu ondoan Lekunberri eta hor elkartzen garenak, baina bueno, Iribasekin eta Albixukin bereziki harreman handi daukigu eta baina bueno, bailarako zenbait herrikin bai, badago harreman dexente daude. Beno, lagunok, iritsi gara gure tontorrera. Uorrain mendira, 1421 metrotakoa. Baraibarretik hasi dugu gure ibilbidea. Hasiera batean dena pista batean, txabola edo etxola bateraino helduta. Hortik ezkerrera hartu dugu bidezidor batetik. Gero, pagadi handi batean sartu gara. Bertan zegoen pista lokatzez beteta zegoen. Bueno, gogorra egin zaigu zati hori. Ondoren, larre batera heldu gara, eta bertatik larretik hona harkaitzez inguratutako kilometro vertikal <laughs> bat. Baina, bueno, gogorra egin da azken zatitxo hau, baina hemen gaude. Eta ikusten duzuenez bezala, ba, lainoa sartu zaigu eta ez daukagu aukerarik ezer ikusteko. Baina, bueno, jakin zazue, Aralarreko mendilerroan gaudela, eta hauek Maiuak direla, bai? Hemen beste aldean Lekunberri aldea egongo zen, Betelu aldea eta. Eta gu beste aldetik igo gara, bai, Baraibarreko aldetik. Bueno, ba hemendik bide berdina daukagu jaisteko. Beraz, guztira, pentsatzen genuen baino kilometro gehiago atera zaizkigu, bai? Gero guztira esango dizugu zenbat izango diren, baina igoeran gutxienez atera zaizkigu 7-8 bat, bai? Orduan berazko ere guztira izango dira 14, 15 kilometro, bai? Beno, honekin ja bukatu dugu, xira ipiniko dugu haizea dagoelako eta berako bidea hartuko dugu. Bagoaz! Beno, lagunok, bukatu dugu gure gaurko ibilbidea, Baraibarren. Gaur, Urrain mendia igo dugu, 1421 metro dituen mendia. Zehazki, Aralar mendilerroan aurkitzen dena. Gaurkoan denetarik izan dugu, goian ere aipatu dizuet. Hasieran pista zabal batean hasi, gero bidezidorrean basoan sartu, lokatzez gora ipini, ikusten duzuen bezala, ez dakit ikusten dirazuen nere hankak eta nere pantaloiak nola ipini garen. Eta hortik, azken, harkaitzen artean tontorrera, bai? Azkeneko kilometro bertikala oso oso maldatxoa izan da. Hortik buelta, ibilbide berdina egin dugu. Goian tontorrean lainoa sartu zaigu, baina ikusten duzuenez bezala hemen eguzkia dago. Beno, ibilbide hau guztira 14 kilometro atera dira, beraz ibilbide luzea da baita gogorra ere bai, 650 metroko desnibel positiboa baitago, eta azkenean luze egiten da. Beraz, egun osoa pasatzeko ateraldi bikaina da, bai lagunekin edo familiekin, baina luze bai, gogoratu ura sartzea eta ibilbide polit honetaz disfrutatzea. Hurrengoan ikusiko dugu elkar. Hemen, esan bezala, ekosistemari garatuena, edo aurki dezakegun ekosistemari pixkat, edo baso, nabarmenena, bada, pagadia. Hemen justo, pago ale batzuk aurkitzen ditugu eta hemen Aralarreko inguruan, pagadi izugarri bat aurki dezakegu, ez? Udako, egun beroetan, edo egun berotsuetan askotan, biztanleria hurbildu egiten gara, leku fresko, hauetara. Ze ezaugarri dituzte pagadi hauek? Batez ere, pagoek, garatzen dituzte haien besoak, haien adarrak, pixkat, zoruaren paralelo bat bezala, ez? Horrela garatzen dituzte, ze, saiatzen dira bereganatzen, eguzkiaren, izpi guztiak. Hemen, inguruan ikusten ditugun, pago hauek, aldiz, beste disposizio ezberdin bat daukate. Balio, etnografiko handia dituzte, ale hauek. Zergatik? Hemen, gizakion edo gure arbasoen, ohiko lanak, edo lanei buruz adierazten digute edo abisatzen gaituzte ale hauek. Zergatik? Badira, pago trasmotxaturik direla. Trasmotatze teknika zer da? Pixkat, zutabe edo enbor, nagusia moztea da, eta horren inguruan, bai, txingorrak edota txondorra barkatu edo ikatza egiteko, zur horien, erabiltasuna, edota, lizardi edo, lizarren, adarrak ere askotan erabili izan dira, gure, abereen hesiak egiteko. Eta, ikusten da, ja oso adar garatuak dituztela ale hauek, eta, askotan, oso pisutsuak bueltatzen dira, tratamendu edo trasmotxo, teknika hori, ez badugu mantentzen, urteak joan ahala. Kasu hontan ikusten dira, ja, zenbait adar galdu egin dituztela, batzuk, ustelduta daudela, eta, gure arbasoen, informazioa eta, ohiko erabilpena, pixkat, abisatzen gaituzte. Leku hauetan ere zuro dexente aurki ditzakegu eta justo, pago honen pean, aurkitu dugu, txoritxo baten, buztana, eta, seguraski harrapatuta izan dena. Zenbait, rektriz deitzen direnak, buztanetako lumak dira. Rektriz deitzen zaie, pixkat oso oso, zuzenak direlako, eta kolore txuri eta beltzak, abisatzen gaituzte, seguraski, txonta arrunta baten lumak direla, gainera oso estuak eta finak eta ahulak dira, eta seguraski, txoritxo gazte baten, buztana, dela adierazten digu. Askotan, claro, txito batek edo. Kabietan ugaltzen diren txoritxoak, askotan oso bizkor botatzen dituzte haien lehendabiziko lumak, ze oso garai arriskutsua da haientzat. Hor anai-arrebak, kabiaren barruan, guztiok elkarrekin, etorri daiteke edo ez dakit, edo txingorra edo harrapariren bat eta bereak egin, ez? Orduan egiten dutena da, superbibentzia teknika bezala, luma horiek ziztu bizian bota eta gutxi gora behera 12-14 egunetan atera dituzte eta ospa egiten dute kabietatik. Honen konsistentzia eta ahultasuna, hortaz, pistak, horren inguruan pistak ematen dizkigute. Hemen, Aralargo inguruan ez daude ibai nabarmenik. Zergatik? Aralarreko geologia bada batez ere kararria, eta hemen prezipitatzen diren urek askotan egiten dutena zer da? Iragazi. Filtratu egiten dira, eta hemengo ibaiak izango lirateke lurbarruko edo lurpeko ibaiak. Askotan baditugu iturburu nagusi, bai hemen Aralarren edo Handia eta Urbasako mendizerretan, eta askotan badira hemen gure mendizerretan eta gaur tokatzen zaigun moduan Aralarren, egitura geologiko bitxiak ikusteko aukera ditugu hemen nere atzekaldean ikus dezakegu hauetako egitura bat, badela dolina bat, eta dolina zer dira? Batez ere, zoruan egiten diren holako inbutuak, uraren higadura dela medio. Hemen Aralarren, dolina dexente ikusteko aukera daukagu eta fijatzen bazarete askotan zulo batean bukatzen dute eta hemen identifikaturik daude, bai sima eta kobazulo dexente. Aralarrera etortzen zaretenean, nik uste, mapa ekartzea oso erabilgarria izango dela eta baita G P S-a edo mugikorra, nahiz eta askotan kobertura izan, oso erabilgarria da ze bai basoaren barruan zein egitura geologiko dexente, bai mendate, bai dolina eta bailaratxo ugari daudenez, askotan paisaia oso berdintsua da, eta eman ditzakegu zenbait ordu egitura hauen barruan eta funtsezkoa da pixkat, bai, meteorologiaren, eguneko meteorologia pixkat jorratu eta etortzea, eta baita behe-lainoaren arriskua pixkat aurreikustea, eta pixkat bai fruitua eta ura, ze askotan hemen barruan, ura aurkitzeko aukera, mugatua da, nahiz eta batzuetan askak eta iturri batzuk egona daudena. Eta honaino gure gaurko saioa, espero dugu pixkat, hemen Aralarko eremua pixkat gozatu izana, eta hurrengora arte. Mila esker. Eta hemen herrian zein da euskararen presentzia? Eta bailaran orokorrean ere? Gu nahi hainekoa ez da, baina oso biziri dago, ez? Famili batzutan, esan daiteke etxe gehienetan etxen transmititzen dela euskara. Bai, esan dezakegu gazte dena euskalduna dela, baina etxetik jasotako euskaldunak. Baina, bueno, badaude hutsune batzuk, badaude zenbait, oso, ohiture gutxi dutena, erderaz egiteko. Esan daiteke, generazioen arteko harremana ia dena euskeraz dela. Ez? Umeak, zaharrakin, zaharrak, gazteekin, baina gero badaude, relazio batzuk, erderaz. Baina, bueno, esan daiteke presentzia dexente dula. Bai, orokorrean euskalduna dela. Bai. Bueno, eta orain imaginatu lagun bat etortzen zaizula Baraibarrera bisitan, ze gauzak egingo zenituzke berarekin, nora eramango zenuke zure lagun hori? Bueno, hemen oso, ez dakit, barneratu daukigu gure altxorra mendie dela, ez? Bai. Eta baitu leku batzuk oso berezik, hola, bai, erakusteko bezala, ez? Bat da Pagadie, Pagadie dau San Miguelgo karreteran, eta hoi, ez dakit, gustatzen zaio erakustea. <laughs> Gaina lehen ikusten zen diru iturri bezala, baina oan diru iturriz aparte ikusten da, gauz berezi Pagadi dotore baten. Gero beste leku oso polita Izarriteo da, hor, Mailloko biden da, eta hori ere oso leku polita da, berde-berdea, iturri bate badu, eta, oso ikusmira polita du, ez? Ikusten da, ikusi daiteke Araizko bailara osoa, Larraungo herri gehienak ikusi daitezke, eta gero ja, Pirinio aldea eta Mailoa de osoa, bai, oso ikusmira polita du. Eta hemen herrian bertan? Ah, herrian, bueno, ni ez naiz oso tabernazalea, baina hemen, herriko bihotza taberna da. Ta, <laughs> ez, batzuk, hor elkartzen dira, eta igandetan da, giro polita egoten da. Herrikoak eta kanpokoak. Eta herri, bueno, herri ederra da, bueno, esan nahi dut, etxe ederrakin da, oso barratu edo da, oso distantzia handi dago etxen artean, ez daude kalek, di etxe, bueno, etxe handi, bakoitzek bere larrainekin, oso berezi da. Bai. Etxe bakoitzek badu bere larraine partikularra, eta, bueno, herri, esan daiteke herri eder bat dela, bai. Bueno, Mikel, eskerrik asko kontatu diguzun guztiarengatik. Eta, bueno, ikusi dugu herri polita eta giro polita daukala, beraz jarraituko dugu gure bisita. Eta mila esker. Bale, oso ongi, nahi duzuen guztiek, etorri, Baraibarrera. Bai, eskerrik asko. Bai, aio. Lehenago egindako elkarrizketan Mikelek, aitortu digu hemen inguruko naturak eta mendiak herritarrentzako, Baraibarreko herritarrentzako, altxor preziatuenetariko bat dela, baina guk benetan uste dugu herriak ere pena merezi duela bisitatzea eta oso xarmangarria dela. Beraz, honekin bukatutzat ematen dugu gaurko saioa eta hurrengora arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako Gobernua.